Bueno, atzalden guztioi, Gorka Moltien laiz, eta Artemanen lan egiten dute ikusentzunezko teknikari moduan, ez? Orduan, hasteko, zer da Arteman? Askar, Aretxabaletan kokatuta dagoen kooperatiba bat gara, eta, bueno, komunikazio agentzia bat gara, bai? Kooperatiba 12 pertsonez osatua. Hau da gure lantaldea, ikusi izakezutenez, anitza eta gaztea. Eta, bueno, zer egiten dugu Artemanen, ez? Brandina esaterako, komunikazio estrategikoa, bideogintza, diseinua, esparru digitala, guzti hau gure xedea da komunikazio integrala eskaintzea, gure bezeroei, bai? Editoriala baita eta ekitaldiak. Eta, bueno, ekitaldiak aipatu ditu dela, askar, Euspotez hitzetera natorkizue, bai? Zer da Euspot? Euspot, euskarazko Euspoten lehiaketa da. Artemanek antolatzen dau, Mondragon Unibertsitatearekin batera eta Aretxabaletako Udalarekin batera, eta, bueno, aurten izan da 2016an 5. edizioa, eta hurrengo urterako edizioa martxan dago, jada, 6. izango dela. Babesle moduan, Gipuzkoako Foru Aldundia aurten lehenengo aldiz izan dugu, guretzat oso garrantzitsua izan da, pausu hau beraiekin ematea, eta Music Library Madrileko musika enpresa bat. Askar, Euspoteko dimentsioa ulertu ezazuen zein den, datu esanguratzuenak. Iaz, bueno, aurten, 2016an, 34 Euspot aurkeztu egin dira, 18 urtetik berakoenak, daukagulako sail berezi bat adin txikikoentzako, eta, bueno, 13 Euspot jasontzea oso garrantzitsua izan da guretzat, 2000 bototik gora jaso izan dira online bozkaketetan, eta, bueno, 2.250 euro saritan eman ditugu, sari desberdinetan. Beraz, zein da Artemanek, Artemanek eta Euspot antolatzen dugunon xedea, ez? Euspot sendotzea. Horretarako, batez ere, uste dugu gure euskarakiko konpromisoa oso garrantzitsua dela eta euskararen sustapenari laguntzen diogula. Euskal Herria zabaldu nahi dugula, ez dela bakarrik Gipuzkoako eremuan geratu behar, eta, bueno, azken edizioetan, inkluso Euskal Herriko puntu desberdinetatik jaso izan ditugu lan asko, eta, bueno, hori ere guretzat garrantzitsua da, ez? Erreferente bilakatzea Euskal Herriko eremu guztietan, batez ere ikusentzunezko orloan. Eta garrantzitsuena, gure aldetik, Artemanen aldetik, gure ezagutza baita zabaltzea, eta horretarako Euspot deialdia zabaltzen denetik Artemanek egiten duena da formazioa eman. Informazio gehiagorako arteman.eus edo euspot.eus.